Iker Galarza. Gabon. Gabon, Claudio. Txalo bat Iker Galarzaretan merezi du! Merezi du! Emozionatzen naiz, bida, hasi aurretik, kaka, kendu kanta hau antxe bertan. Azkenekoz kanta honekin, egon ginen elkarrekin, Claudio, batzen. Lekeitea. Eta esantzen nian, nola gozatu zen duen. Eta ze ondo egon ginen. Eta disfrutatu genuen, nian txesten, sudur gorria, eta zu antxe beida. Eta nire ilusioa zuan zinelako. Eta gero, antxetak, handi bieun eta... Txakabo. Ez nuen imaginat, ez genuen imaginat. Ez, bai nekatuta neola, izkea, baina bueno, beroa, lekeition zirkua montatzen, da irabazi arteko grabaketak ere ban euskan, eta horren ebilen. Eta, esatezu, nekea izango da, nuken inungo minik, nuken azan, bakteria maderikatu edo dolian, hortxela nian aizala, eta laxe. Eta geroztik, behatzion koman, hogei uzin, hilebete eta gehiago ingresatuta, eta kendia galdetzit, etxan askatu, kontatzez, eta pozik nao, 10.000 aldiz kontatu behar bali maet, 10.000 aldiz kontatu guet, oso pozik nao. Nao, al 100%, oendik zindet sudur gorria jantzi, nire gure beste 15 ematen dizkio, 15 hasieran medikoak esaten zen, beharko dituzu lau 5 hilabete, nola da posible, esaten ez da posible. Baina, bueno. Sustoa. Bai. Eta susto handia. Susto handia. Beldurra pasadu. Ez. Momentun, ingresatzeko momentu hortan, Tolosan esan zuen hau Donostira eraman behar da, ambulantzia hor beran da, korri abisoa emango diegu, hau badi joala, bidian nunbait trombo batek emantzian, eta hor gaizkinean, eta han, arreba neukan momentu hartan, eta esan nion, ez suspenditu, zan ikusi nun, ja etzala 200 kontua izango, eta esaten, oantxegu, atope zirkoakin gabiltza gure fetxa fuertenak oantxe dia, eta ez suspenditu nola bat aurrea, ze belaxe izango naiz, ez? Zuk uste zenuen, behala, ateako zinela. Eta bai. Baina... Karo, gero esnatu nintzanean, nigenekin egun bat pasazan, o bi, o zenbat pasazian. Zenbat egon zinen, koman? Behatzieun. Koman? Bai, eta hor, batzu galdetzen, koman zaudenen ze, ez? Tunela ikusi ota zendunik erda, ez, ames gaiztuak denak. Gogoratzen dituzu? Bai. Ames gaiztoa, erderaz pesadilla esaten dana gazteleraz. Eta gogoratzen dituzu? Eta gogoratzen ditut. Eta zan ezin muitze hori izan okerrena. Ames gaiztotan errepikatzen behin da berriz. Nire lagun bat pasa, emaztea pasa, batik kasun da ezin eta arei ezin jarraitu eta ezin zetu. Aber, hemen naho kaso iazue eta ames gaiztoak zian. Baina okerrena gero esnatzen zian momentun, grogi zaude, oan parraitet, ze digordu kontuatzen izan, karo, gertatu zeitena, gertatuta gero, nunbait gorputza atalak gelditzen doaz, eta orduan, gero ez dakizu, nun zer fallatuko izun, da hor, dena behiatzen ziren. Hola? Eta zu? Ikusten nazu da? Bai. Eta zu kanpokoak ikusten zen ditu? Bai, klaro. Gogoratzen duzu, begiak zabaldu zen dituenean, nor aurkitu zenuen lehendabizi? Bai. Nor ikusi zenuen lehendabizi? Meiku bat. Eta? Eta hori etxean, bakizu zein nahi zen da, bai, ni puta idea. Baina ondo nahi nun, no. Eta itxeit, zein, eta nik, Lourdes. Etzan Lourdes. Tira. Etzan Lourdes. Momentu horretan, gogorra da, Izen botan nun bait, eta bai. Bai, baina, oain parrez hartzen dugu, baina... Momentu hortan gogorra bakizu zer dan, zaudela, orduan guai, Aben eta Amaia, alegia emaztea eta nire arreba izan dira nire abokatuak, momentu ero. Zemeikoa etortzen zanen nekin hitzeitea, haikeon behar zuen.
Zekero esatu zen nik erdia asmatu iten nula. Eta baten esan zen, etzeuden, atezen kafea eta atzat hori mehiko etorri zen. Zer esan dizu mehikoa, aste pare bat, esfortzu handikin gabe, eta gero ja bida normal. Eta hori da zuk asmatutako. Eta igual zen nik nahi nuna, o nik entzun nahi nuna, o sentitzen nuna. Okerna da esnatzen zen momentun, behatzion da amaiak eta abenak esaten zen, ez ez zerre gaizki, nik ez da izan ajolak gerian gatil, atzuk hasten dira, lehena ogun bartzen du mehiku eta beti lanian da gehiago aguantatzen du, ez zan horreatik izan, iker tokatu behar zitzaizun eta tokatu zaizun. Legionela harrapatu dezu. Hori, legionela izan da, hau guztia sortu duena, edo horrek sortu zuen, legionela bat. Legionela. Baina hor, gero infekzio bat, ez? Claro, eta legionela, bakteria horrek odola infektatzen du, odola infektatzen da, birikak ez du odoloi garbitzen, gero, hoxe... Baina zu guzti hori, parkatu, prozeso guzti hori, gure zirkuan bizi izan zenuen hasieran. Zuk ez zenuen uste hain larri zeudenik? Eta irabazi arte grabatzen, nik botatzen hon, nik batzen esuakin grabatzen egin itzan, eta Andoni Agirre Gomez-Kortazion aktore zuzendari, eta zunik erondozo, eta nekatuta bezala lan egin abil, eta ezin arna sartu, iten tomaa grabatu, eta gero, hola gehatzen itzan, zan gorputza itzaltzena izan. Azkenen giltxurdinak gehatzen dira, birikarea arnasa ari batetik hartzu, bihotza babesten da, eta ja ez du ondo bombeatzen, Joseba beak atzamarrak hartu eta hotz-hotzak dola ez da aiatzen, eta trombo batek eman zian hemen. Galartza eskerrak garaiz hartu zaituztela. Bai. Eskerrak. Gero bidaz, bat aldiz esan deten, jende hona tokatu zaiten. Askotan, bidazu egite dituzuen debatoetan, eta ez, eta lehenkoan irratien, euskal irratien entzuten un, goengo gazteak, eta ez dira, eta lehenkoa bezalakoak, eta zera goengo gazteak, ni meikoak ia denak, ni baino gazteuak tokatu zaizki. Eta euskaldunak, eta zein du naue, baino beraien, baino anai zarren aban intz bezala, baino besteak ere seguro laite dituela, eta erizainak, eta denak, ez dakit, egia da, bai, izango da, osaki etzan belarreko mina daukazunean, otorri nogin tokatze zaizuneako ja pasaite zaizula ez, baina kasu hontan, ni nola zaindu nauen, zehor bai, lotxa guztik eta junin behar zaizkizu, biluzik zaude kable guztikin, ipurdiare garbitu itezue, eta esatezu aia manu nago hemen, eta tubo batekin zaude, tubo unoizkenduko die, eta karo, eta hor reakzio baten okentzeko bildurrez, eskuken lotu iteizkizue. Eta momentu horren zaizo, eta tuboaia kentzei zuen eunian, eta eskuk askatzizkizue, ez daukazu indarrik, tzamarra altxatzeko indarrik ez daukazu kutsarila bat hartzeko ez, eta zure emazteak jogur bat emateizu probatzeko abertzen musartze zaizun, hemen, karo, tubo hori nola eukizun, iazin zuitzein, bai. Eta kutsarila ezin dezu hartu. Zure garapena ona izan da, oain zauden moduan izan, ondo zaude. Eta rekuperatu kuilo batzuk, Martxelok lehen hor atarien izan dit, zer esantzetek, ez zurretan ahola galartza, ez zurretan ez, gara, hainak bat dieta infantil esatena, orduan, semiakin, batio txokolatea, batio txokolatea, eta helatua jango, eta bai, fase hortan nago. Gure zirkuan, zera, azken momenturaino, zure manaldiak egiten, eta zure pertsonaia egiten, pospolorena egiten egon zara, eta momentu batean, ospitalean, koman, behatzi 10 egunetan egon zarenez, bitartean gure zirkukoek erabaki garrantzitsu bat hartu zuten jarraitzea. Eta horrek, eskotan esatea, denborak arrazoi emateigu, ez? Horrek bihurtzeu gure zirkoak gurea izatea. Eta galartza gabe gure zirkoak nola induna aurrea. Horati da inoiz baino gureagoa. Eta galdetzen nahi dela 8 urte, zati gure zirkoa galartzat ez dut joba, ez talako, ni hemen enaun egunean, ez dut netzako dan zerbait egin nahi, nik hemen nire zerbait geratuko dana, ni zirkoan maitale naiz, eta nire sortu zerbait, hemen geratuko dana Euskaldun entzat Euskal Herrian, eta hori da nik nahi, bida, taka, guantxe. Eta horren adierazlea da ere, hartutakoa, eta jarraitu zuten. Bai. Zer mauz, konpondu dira zu gabe? Ondo. Oso ondo. Jendea barra da, Bai. Ekital eman aldietara, Bai. Topera. Hoi gehoan, pelek italianoak esatetan,
tú ahora te estás en la entrada, hazte el cojito, da pena, viene más gente. Das pena, viene más gente. Gauza bat, Iker. Jendea etorri da. Baina, zu, a ber, pospolorena ez du egiten, oaindik emanaldi edo ez duzu pertsonaia egiten, ala eta guztiz ere, ara joaten zara kamioiarekin agintuak eman. Zezara perfekzionista itzela, Gauza bat, honek eman dizun aukera, nolabait esateko, izan da ikuslearen aldetik ikusteko aukera, ez? Gure zirkoa, ez? Bai. Eta nola daramazu hori? Zer, esan? Oain inbirikin. Egia esan guztuta. Aurreneko zean, pentsatu erun, bueno, a ber, zute jartzen dira, eta zea, a ber, ikus dezaun, baina gero, eta, hasi nintzen, telefono neukan hemen, antxe xeritatu nilean da, apuntea bezako, argi hau behan du xamar junda. Bale, Iker, utzi dena, gozatu, eta gozatu, kera harri gozatu nuen esango, baina nik gure zirkoa ikusiko nunik, bai, gure zirkoa jarraituko zula, baina nila hildana hola, esan nik bizik gure zirkoa ikusiko nunik, porque beti pentsatzen egon indet nik zirkoa lumbagoagin, berrogeiko sukarragin, eta agineko minagin, baina ikusiko nunik, eta ikustea lur, aramburu gure ondarrutarra, ekainen partez, ekainek pospolona iten, eta dena nola zea, eta gero magoak bere numeroain, eta magoak ere bestiana pospolona, bestia zera, eta dena beraien arten nola induen. Eta zer sentitzen duzu hori ikusten? Miresmena. Eta meikoekin esan dizuten bezala, lur batek, meretzi, 20 urtekin, ekain, jende gaztea, responsabilidadea bere gain hartu, baude veteranoagoak, nahi, Zabaleta, Ibon, aikin batea, jende gazte honek nola hartu duen bere gain, baina guen gertatzen da. Nik bart han loin dut, aizea iragarrita zeon, eta eneon lasai, eta zirkuan loin nahi nun, baina zeitun, eloiek ikerreztu bakarrik utziko, naute bakarrik, ez tokat indarrik, aize bola bate jotze badu, makinetak eta krikak hor fuerte estutzeko. Iker, gauzatxo bat, lehen komentatu duzu, italiar bat aipatu duzu? Hoi nor da ba? Pele. Lehenko azten etorritze egun. Baina nor da Pele? Ni zirkoa puten itzenen, gustatzu izan zei beti, eta oporreta, eta zirkoat ezautu nitun italiar batzuk, Rosia nahiak, eta bati komentatu nioen, ze hemen ere, gremio askotan bezala, inbidiak eta badaude. Hau zirkokoa da, Pele? Eta zirkokoa da, zirkoan jaiotakoa. Bai, eta zirkoan jaiotakoa, bea, eta bere aita, eta generazio asko. Berarekin harreman hona dugu. Eta beakin, harreman hona? Sekulakoa, bai. Seguro? Sekulakoa, bai. Ikusi irudi hau. A ber. Hau da, Peleren zirkoa. Eta hor zu aukira. Hau, Peleren zirkoko kamioia edo. Kamioia, eta hemen Euskal Herrin zebiltzala, igual propaganda, gure aurretik pasatzen zian, eta nik propio basila botatzen nio. Larga, baina bidea, gertatu zaigu gu errenterin egotea, horretan, eta beraiek pasaian, eta biok zirko beteta. Ez zirko daukate? Behena zan, zirko italiano, zirko italiano hori zan. Pero italiarra izan da zirko italiano. Baina guain encantado, iten de. Encantado? Encantado, el zirko encantado. Bera ere encantado, entzun duzu ahotsa, beraren azen. Entzun eta ikusi. Pantalla chica, begira, Iker, ¿cómo estás? Sabes que voy a hablar de ti, de lo mucho que te quiero, que te aprecio, que te admiro. Viniste en mi vida, en el circo, apareciste tú con tu familia y te conocí, hostia, me quedé flipado, digo, buenachón, buena gente, con buen corazón. Tienes ese sistema de cuando no te gusta algo, estás un poco raro, cuando quieres algo empiezas Pepe, me gusta, bueno, no sé, bueno, me gusta invitarte porque te quiero un montón. Tienes un equipo, un circo que te mereces, que todo el mundo te quiera, ¿verdad? Que yo me he tenido que ir de País Vasco porque Gure Zirkoa lo quiere todo el mundo. Quiere Gure Zirkoa por todos lados. El ayuntamiento quiere solo Gure Zirkoa. Circo Italiano ya no lo quiere. Me he tenido que ir a Andalucía, a Granada, a comer gazpacho y pescadito frito. Yo echo de menos
a mi lluvia, a mi chuletón, mi sidrería, y claro, te has vuelto terrateniente del País Vasco ahora. Ahora solo hago una circoa por todos lados, pero lo haces bien. Tienes un circo que es precioso, que parece un jardín botánico, porque tienes paja por todos lados, pones paja a todo. Todo ponemos paja. Paja aquí, paja aquí, otra paja aquí. De verdad, es que es de admirar. Eres grande. Os quiero un montón de verdad, y que siempre sabes que tienes un amigo para quererte a ti y a tu familia. Un beso, te quiero, chao. Iker. Bai. Zenbat jendek maite zaituen? Zenbat, konturatzen, ez dakit gauza hauek gertatu behar dira gure bizitzetan, edo zuk lehenagotik jabazenekien? Maitatu beti sentitu izan naiz, baina hola, etxe honta sartu naizenen, izan da, ustetzen hemen, produziokoak eta nitzala aiatuko, ze garitan guardakin besarkatu naiz, gero makillajekoakin, gero irratikoakin, RH positibo TV-bin, denak hor zeuden, eta denakin, eta kamera guztikin honea etorri naiz, eta dena ikusitut, eta hau honeak hartzen duna, kamera jartzen duna, mikroa hartzen duna, tirapu, denak... Eta zer sentitzen duzu? Zein da oraintxe bertan pentsatzen duzuna, bizitzan izandako kolpe hau gainditu ondoren? Nik hau izan nien behintze. Nekatu dituzea jendeak esatzen, ikasi zu, ze ikasi, Oain hartu zutzako denbora, ze denbora netzako. Nik, hau da, nahi gustatzen zaitena, eta netzako denbora hartuko banu, hau gehiago iteko izango litzake, bizina izan bezala gehiago bizitzeko. Nik ez dut etxe, deskansu denun, zer, sofan, lau pelikula ikusiko ditut, jazta ikusitut, Iñakikin Spiderman 1, 2, 3, denak, Tom Holland, Tobey Maguire, da, denak izkit, Batman eta denak, jazta. Ni zorion txugola naiz. Eta, orduan, nik zorion izango naiz berriz, lehen iten nuna iten. Eta esan nien, ni zoriontsu naiz Imanolen magia ikusten, lur nola okertzen dan ikusten, zukin hemen izketan telebista plato baten, kamera batek behira, esketx bat alkainegin iten, o Agirre Gomez Kortakin. Horla naiz zoriontsu, zirko baten pistan. Eta gira daukaguna, zoriontasuna, umetan, debalde ematen diguna, benin nik esatezun bezala. Debalde ematen diguten umetan, gero, arek esatezun, txakurrak ezurra bezala gorde, eta gero zoriontxuk izan nahi deunen ez teokigu ezurroin nun daun. Eta guk zoriontxu izan nahi deu, ez da. Eta eskotan zoriontxu izaten nahiko da, nizui behiratzegin Claudio eta irrifar txiki bat itxekin, bizi komplikatzega, que si te pedido Ramón Bilbao me ha sacado Viña no sé qué real. Eta me cago en la puta. Mírame, dame un abrazo, eta ya está. Eta nik oit dain nahi detena. Ba, orduan... Bihar idia zabalea jun, eta sarrerak saldu, eta takilan, da ezin dut aktuatu, baina ara datozen etxeko Andrea edi, bi musu eman, umia edi kasoin, eta haue paiaso jantzita baina argazkik atatzen ditu, da ni inbiritan bezala, eroten naiz, inoz kestu nekin argazki bat. Eta noiz jarriko duzu berriro, begira magia pixka bat egin dut, noiz jarriko duzu berriro, hau. Orain. Hau antxe. Noiz ikusiko dugu berriro pospolo gure zirkuan. Guztetan. Ama, osteuneko kontuatzen, kabalak ite ditut, eta igual esketx batin, eta beste esaten, esketx batin igual, eta abestia ez egin. Bi esketxi marren bakarra egin, eta gero, baina, ez da nahi erdizka, ez da pena eman nahi. Eta, zea bezala, telebista bezala, noiz atuko zu, eta esatezu niko hain, ez da nahi nibaki, bai semanitan da, behatzi ordu egunero gioiak bezperan ze gertatu dan, gioiak ikasi, traila hemen aldatu bestea, gero ezpa eta aguantatuko, ez dut ridikulo. Orduan, beste erritmo bat orain, ez da, Iker? Eta hueko zortzen du. Zur horrek izugarrizko garrantzia du. Bai. Nolabait esateko eta orain kontatu duzunaren hildotik edo, sudur hori jantzita beste era batera ikusten. Pospolo, esan nizun lekeition. Bikote baten,
nik ez da behin egin abenek masaileko bat emango litekelako, baina bikote guztik eukibarko loke olako xeo bat. Zertako? Etxean. Eta asarretzen dianean, hause jarri, eta tegaba, ez da bi ordu itxinga, eta honen oso, bale, porkulo hartza dena. Hause jarri, eta ja zure emazte beste begi batzukin ikustezu, zure mutila, zure bikotea, eta derrepente bizitze beste kolore batekoa da. Hori da lezio ederra guztiok ikasi beharko genukena, baina pospolo izena lagun batek jarri zizun. Batez ere, erraz pizten zarelako, omen zarelako. Osa, metxa laburrekoa zarela legia. Bai, a ber, Iker, zu ezagututa pertsona lasaia zarela pentsatzen dut. Nik beti pentsatu izan dut pertsona lasaia. Azarretzen zara erraz? Bai. Pronto daukatelako. Pronto aguante handia daukat. Bai, eta lako batean? Baina, itezunen, ja hor disparatzen naiz. Hor pizten naiz. Genio txarreko alegia. Ez da genio... Ez umiak bezala kasketa harrapatzen. Ez naiz asarratzen, hola oso zea, baina bai piztu iten naiz. Eta beti izan zara hola? Bizia bai. Beti izan zara gaztetan ere? Bai, bizia bai. Bizia bai? Bizia bai. Lasaia oain pixale gehiago, ez? Bai, kostatzen zait asarratzea, eta bai, eta lasaia naiz, eta pazientea naiz, eta saiatzen ez bizitzan aktitude jarrera ona positiboa eukitzen. Bai, korra, ez? Eta pentsatzen bestiak ez diala txarrak. Eta batek zerbait negatiboa esaten duenean, pentsatzen gauza positiboak badaudela. Bateratzen, zertako, euskal kultura, euskara desagertzen nahi da, ez dakitzer, guain ikustu batzuk, talde guztik bere kontzertu egiten denak kola itea, ez nire nik pozamati, nire alabak izaron sarrera lortzeko, ez da lortu dut, ETS, burlego, eta gure zurkura doan jendea, lehen komentatu dudana, beteta ukiduzuelako, eta beteta daukazuelako, biran oraindik jarraitzen duelako. Gazte garaiak aipatu ditut, Iker Galartza. No haiatu nizu esan. No haiatu. Mira, pantalla handian. Ea gara ingoan esbatzen. Hemen alda Mikel Mendiaraz. Mikel Mendiaraz. Bai, nina hau Entzun diagu ire programa eta talde berrimak eta jartzeko asmurik bautetan jakin nahi diagu. Jakina, bozi gainea, zera. Hau du gure maketa. Entzun zakzara. Patilla horiek! Bai, patilla horiek. Zer ziren, modan zeuden, hau, noiz izan. Julia, ze bat urte zen dituen hemen? Modan zeuden, una iturriak olaxi biltzen zituen. Ez, bai. Bueno, Ruper Ordorikak ere... Eta Fernando Barrenak. Eta Fernando Barrenak. Modan jarri ziren. Zenbat urterekin hemen goen kalen? Hor, mesazpi urte, bida hor kouen geunden. Hor da hona da latineko taldea. Latineko klaseko taldea? Bai, ze, claro. Matematika egitea jutezian 36 laun, da gun lau, latina gute gina. Hor da, libertade geixio. Latina. Bueno, orain egin behar dituzun erronka berriei ero... Rosa, da, zera... Ez, esan nahi dut, orain enteratu nahizelako erronka berriak dauzkazulako. Bai, a ber. Ez? Proiektu berriak. Dino, latinarekin lotu dut. Latinarekin zer ikusia izan dezake. Pelikula bat ez duzu. Bai. Edo egiten ari zara. Bai. Pelikula bat? Bai, pelikulatxo bat. Pelikula bat? Ondo, lasai. Aktore mordua, hor lan egiten, nortzuk, besteak beste? Bueno, menguak gea, Gorka Otsoa. Gorka? Santi Ugaldetan ni, hemenguak. Bai, eta gero? Eta gero daude, espainolak eta mexikarrak. Bai, daude, Ernesto Alterio, Belen Rueda, Arturo Valls, Secund de la Rosa, Antonio Resines... Bai. Bueno, haizu, eta zuk ze rol egiten? Apaizan naiz. Horregatik esaten dizut latinekoa. Claro, bai. Apaizan egiten duzu. Orduan daba un funeral de locos, eta orduan ni, oxe, jake, ez da funeralikin negin, Ondo da. Baina, apaizena egiten zen moduz. Ondo. Bueno, ja, esperientza dau, kaso, txikitan egiten zen. Bai, txikitan asko egiten nun, bai. Non egiten zen txikitan? Jo, atxonakin bida, bai, juten itzen, meseta. Egin pixka bat, nola egiten zen? Ez, Galartza, egin apaizan, mesedez, kalo batzuk apaizan egin behar duta. Txikitan egiten zen eta Mesedez, nola egiten du? Apaizan nola egiten du? Nik nahi nuna zan,
aktuatu. Ez, umetan, hoxe, eta orduan monagilo izatea ere, gustatzen zitzaiten, hoxe, eskaloiak eta publikoa zelako, eta gero, Don Josek iruran irakurtzen utzi zitenen, ez tekiz eskerrak zuri jauna, ez da, hona irakurri, ahoskatu ondo iker, eta gero, buru altza, eskerrak zuri jauna. Eta jaunak esana, jaunak esana esango bat emate gaztu zaizkiok ez lase. Jaunak esana da, eskerrak zuri jauna. Eta orduan, gero etxea juten itzan, eta ensaiatzen aitzen itzan. Eta ja, claro, monagilo ez apeizana, iten un lehengusina jartzen ditun da. Eta goiti bera. Ni beti publikoa behar izaten, nire familikoa bastante sufritu du. Bueno, baina ondo gozatu dut. Eskerrak zuri jauna. Iker Galartza hemen izategatik.